Bat kakotx 9 milioi euro inguru uraren irizikloa digitalizatzeko laguntzetan, 20.000 biztanletik beherako toki erakundetan. Lurralde Kohesiorako Departamentuak diru laguntza deialdi bat onartu du. Nafarroa da ibilgailu elektrikoa merkatuan gehien sartu den bigarren komunitatea 16 kakotx bortzeko kuotarekin. Persona gara, memoria eta bizikidetzako departamentuko ekimenak giza eskubideen urraketen aurrean sensibilizatzeko jarduerei ekin die. Larunbat honetan ireki da berriz irisgarritasun lanen ondoren bertizko interpretazio zentroa. Amaiur ikastolako lehen hezkuntzako ikaslek euri lorategi bat landatu dute ikastetxearen atarian, hiriak klima aldaketaren aurrean dituen estrategiei laguntzeko. Iruñeko udalak atzera egingo du Leonis hiri ukrainiarrarekin senidetzeko hasitako prozeduran. Bozeramaileen batzordeak gehiengo osoz onartu du aurreko gobernu taldeak azaroan hasitako espediente ixtea. Birgaitze energetikoari buruzko bilera informatiboa eginen da asteazkenean Donesteren. Lurralde Kohesiorako Departamentuak toki administrazioaren eta despopulazioaren zuzendaritza nagusiaren bitartez 1.882.000 euroko laguntzen deialdia onartu du Nafarroko 20.000 biztanletik beherako toki entitatetan uraren irizikloa digitalizatzeko. Berreskuratze eta resilientzia mekanismoak finantzatuta diru laguntzen deialdi honen helburua uraren irizikloaren eraginkortasuna eta digitalizazioa hobetzea da. Ziklori ura hartzeko azpiegituretan eta hornidura sisteman zentratzen da, eta sistemaren telekudeaketa eta telelaguntza sustatzen dute. Banaketa sareak eta galerak murrizteko sareak behar bezala sensorizatzea ahalbidetzeko, bai eta beharrezko komunikazio tresna guztiak ere. Uraren irizikloa digitalizatzea funtsezkoa da udaletxentzat izan ere Nafarroko zenbait eremutan bereziki biztanle gutxiko landa eremuetan 60%tik gorako ur galerak izaten dira. Horrek dakarren kostu ekonomiko handiarekin eta horrela, hornitura azpiegiturak hobetzeko beharra azpimarratzen da, erregistratu gabeko ur kantitatea murrizteko. Nafarroa da ibilgailu elektrikoa gehien erabiltzen duen estatuko bigarren komunitatea, Fakonautok emandako datuen arabera, 16 kakotx bortzeko kuotarekin. Datu horiek azaltzen duten neurri batean, Nafarroa dela MOBES 3. plana hobekien kudeatzen duen komunitateko bat, 23 emakida ebazpen egin baititu guztira. Exekuzio azkar horri esker, Nafarroko gobernuak 3 kreditu handitze eskatu ahal izan ditu, hasieran esleitutako 5 kakotx 5 milioi eurotik gaur egun erabilgarri dauden 28 kakotx 7 milioi eurora pasatuz. Horri esker, herritarrek laguntza gehiago eskatzeko kreditua dute oraindik. MOBES planak Nafarroan izan zuen arrakastari, ibilgailu elektrikoak erosten zituzten personei kenkari fiskalak eskaini zizkien estatuko lehen erkidegoa izan zela gehitu behar zaio. Irujo kontseilariak nabarmendu duenez emakida ebazpenak egiten joan garenez, estatuak hasieran esleitutakoa geneukan kreditu handitu dugu. Laguntza hauek eskatzeko epea 2008ko uztailaren 31 arte luzatu da duela gutxi eta kreditu handitze hori esker, gaur egun ere herritarrek aurrekontu erabilgarria duten laguntza horiek eskatzen jarraitzeko. Memoria eta bizikidetzako zuzendaritza nagusiko bizikidetzako eta giza eskubideetako zerbitzuak hasiera eman dio Persona gara urteko programazioari. Ekimen horren helburu nagusia da gizarte osoari azaltzea, sensibilizazio jardueren bidez, giza eskubideak urratzen dituzten errealitateak, eta egunerokoan egoera hoiei erantzun bat ematen ahalegintzen diren personei, elkartei, kolektiboei, ikastetxei eta erakundei balio ematea. Horrekin guztiarekin herritarren inplikazio aktiboa lortu nahi da, hausnarketaren, elkarrizketaren eta konpromisoren bidez bizikidetzaren oinarriak indartzeko. Halaber, herri ugari parte hartu dute antzeslanetan edo kontzertuetan ala nola bera Alsasu, Koreila, Tutera, Baztan, Tafalla, Lizarra, Barainain, Berriozar eta Burlata. Azken urteotan hori guztia osatzeko karpa erraldoi bat jarri da Iruñeko Gazteluko plazan. Karpa horretan era guztietako jarduerak egin dira, giza eskubideen gaian inplikatutako elkarten parte hartze zabalarekin. Irisgarritasun lanak direla eta 5 hilabete itxita egon ondoren larunbatean ireki da berriro
Ateak Bertizko Jaurerriko Naturaren Interpretazio Zentroarenak. Landagarapeneko eta ingurumeneko departamentoak 120.000 euro bideratu ditu zentroan igogailua ezarri eta interpretazio guneak egokitzeko, ala persona guztiek erakustokiaz gozatu alizateko. Obra irisgarritasun unibertsalaren plan operatiboaren barrua RECTAF funtsen barruan gauzatzen da. Igogailua jartzeak mugikortasun murriztua edo zailtasun fisikoa dituzten personen irisgarritasuna hobetzen du, eta eraikina osatzen duten 3 solairuetara sartzeko aukera ematen du. Gainera, erakusmai bat egokitu da gurpila ulkia erabiltzen duten edo eseri behar duten personen arreta hobetzeko. Zentroa urtarrilan eta otsailan bizitatu daiteke asteartetik ostiralera 10:30 ordubitara eta larunbat eta igandetan 10:30 ordubitara eta arratsaldez 3:00 5:30. Martxoan ordutegia asteartetik igandera da 10:30 ordubitara eta 4:00 6:30. Ordutegia interpretazio zentroaren webgunean konsulta daiteke www.parkedebertiz.es atarian. Amaiur ikastolako 3. eta 4. mailako ikaslek 10 taldetan antolatuta gaurko jolas orduaren ondoren ikastetxearen parean hainbat espezietako zuaiskak landatzeko tartea hartu dute. Hala, Fuente del Hierro kalearen berrurbanizazio proiektuan parte hartu dute. Proiektu hori Next Generation Funtsekin finantzatu da eta Donejakue bidearen hiriko tartea hobetzeko ahaleginaren barnean sartzen da. Euri lorategi bat landatzen aritu dira. Lorategi horiek gainazal iragazkorreko guneak dira eta tokiko baso batek bezala euri ura jaso, xurgatu eta iragazten dute. Eta solidoak eta hidrokarburoak araztu ondoren ur hori biltzen dute. Ura legar depositu batera doa eta horrek galtzadatik eta espaloietatik jasotako ura pixkanaka lurra azpira iragaztea ahalbidetzen du. Eta bide nabar, gainazaleko landare espeziak elikatzen ditu. Baina gainera, landaketak landare espezie berriak sartzen ditu eremuan, hoietako asko fruituak dituztenak. Horrek eraberean landare hoiei lotutako faunarendako insektuak, txoriak eta bar habitat sortzea eta mantentzea eragiten du eta biodibertsitate maila hobetzea. Emaitza oroar eremu birnaturalizatzea da. Iruñako udalak Leoniz hiri ukrainiarrarekin senidetzeko akordioaren espedientea itxiko du eta ez du jarraituko joan den azaroan hasitako prozedurarekin. Bozeramaileen batzordeak gehiengoz onartu du EH Bilduren Iruñeko udaleko sozialisten, Geroa Bairen eta talde mistoren aldeko botoekin, eta UPNren eta PPren kontrako botoekin. Adostasunik eza eta senidetzea eragiten duen justifikazioa eskasa dira prozedura horretan atzera egiteko arrazoiak. Hartutako erabakiaren arabera, senidetze hortarako lotune gisa bertze armarrian lehoi bat egotea, unibertsitate hiria izatea. Iruña kaleak janzten dituen galtzadarria edo hiriak izan dituen izen ugariak alegatzen ziren, baita gaur egungo gerra testuinguruarekiko elkartasun loturak ere. Alderdi horiek prozedurarekin jarraitzeko justifikazio eskasa direla uste da. Doneztebeko udaletxeak eta Nasubinsak herritarrentzako bilera informatiboa antolatu dute asteazken hontarako, arratsaldeko 6 herrigunean. 5.000 biztanletik behitiko herrietan eraikinak zaharberritzeko diru laguntzak eskatzeko epea uztailaren 31 arte luzatu dute eta hori izanen da bilerarako gai nagusia. Doneztebeko kasuan 220 etxe bizitza baino gehiago daude eraikita arau termikoak ezarria aintzinetik. Horrelako eraikinak Nafarroan osoan energia fosilaren konsumoren ia 20% eta konsumitutako energiaren 28% erantzuleak dira, eta duten antzinatasunagatik birgaitze jarduketa sakonak behar dituzte. Doneztebeko udalak eta Lesaka, Bera, Elgorriaga eta Baztangoek Nasubinsarekin lankidetzan birgaitze energetikoaren prozesuan bizilagunei laguntzeko asmoz beren etxe bizitzak birgaitzeko prozesuak dinamizatzeko eta laguntzeko zerbitzu bat jarri zuten bertako biztanleen, teknikarien eta kudeatzaileen zerbitzura 2021an. Nasubinsak lehenik funts propioetatik eta Europarretik datozen birgaitze energetikorako gaur egungo laguntzen berri ematen du eta bizilagunen interesaren arabera erabakiak hartzen ere laguntzen du.